Nire kutxuna da Eduard Hopper margolaria. Gustatzen zait, ze dago pixkat kanpo korriente normaletatik, ez da kubismoa, ez da impresionismoa da, bere estiloa da, pixkat tratamendu inkluso naif bat daka. Dia beti kuadro batzuk dakaela surrealismoan toke bakarti hori, introspekzio hori, ikuste dena da zeo zer dago gertatzeko, baina inoiz ez dakigu historian bestaldea zein den, hasiera bukaera. Bereziki gustatzen zaiten kuadro bat da hau. Azaltzen dira bi aktore, gizon bat eta emakume bat eszenario batean, eskerrak ematen eta agur esaten obra bat eta gero. Metaforikoki, azaltzea bi aktore hauek estena aurrean eskerrak ematen eta agur esaten da honeraino iritsi da nire lana eskerrak zuei kuadro honekin itxitzen dut.